Argiaz lurra lapurtu eta zuen katetan lotu, baina ez duzue oroimenaren katea moztea lortu. 5.000 gorpu bakean bizi zen erreinuko lurrean. 5.000 arrazoi gehiago dira imperioaren aurrean. Isiarazi nahi gintu zuen, bihurtu arazi erdaldun, baina oraindik bizirik dago gure lingua nabarroro. Nafarroa, Nafarroa, Nafarroa ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Anexio gisa saldu zenuten, konkista bat izan zena, belaunalditan transmititu da, liburutan falta dena. Oroitzen duen herria ez da bizi atzera begira. Nafarroara garai berriak aurki etorriko dira. Karrika estur lautada zabal, mendi malkartsuei hauskin, gure lurrari lotuko gara, baina gure kateekin. Nafarroa, Nafarroa, Nafarroa ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Nafarroa, Nafarroa, Nafarroa ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Nafar askatasuran eralde, Amaiurko etxarrian, borroka egin zutenei, betiko argia. Nafarroa, Nafarroa, Nafarroa ez alda nor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. 1512 eta 2012 eman hitza Nafarroari, eman Euskal Herriari. Etxarri 2012 ekimena aurkeztu nahi dugu herriari. Dagoeneko, gehienok jakinen duzue, datorren urtean, 2012an, 700 urte beteko direla Etxarri Lanatz sortu zenetik, eta 500 urte Gaztelak Nafarroa konkistatu zuenetik.
Hogeita zazpiron urte sortu zen Etxarri. Hementxe bertan Aranazko hainbet herri desagertu ondorien eta hor guztio herri euskaldun izendu da. Gora Etxarri Aranaz! Bostetaren urte Gazteliako ejertzitue Duke Albako dukie buru zela Etxarriko terminutik pasatu zien gaubez garragilaren 21. Iruñako bidien Nafarroako erresuma lapurtu nehien. Hala den, bostetaunen urte hoitan Etxarri arrok euskaldunak izaten jarraitu diau. Gora Nafarroa! Gora! Zapalkuntzaren ondorien, euskaldunok hemen zeitzen diau. Tenkor, tinko, guerrillan buru jabetza lortu nehien eta laster lortuko diau gaina. Gu eskudo, gora Euskal Herria!